Bueno, egunon guztioi. Alex, eskerrik asko tortagatik. Eskerrik asko zuei. Nobedaren bat edo? Bueno, gu berri hon. Bueno, ez dakit noiz igoko gana, baina gu berri hon guztioi. Bueno, azkenean, eta Jon, eskerrik asko tortagatik. Zuei. Bueno, aurreko programan hitz egin genuen eskonketari buruz, eta bar, programa hontan, zemo zaudete 22, 23, 24, 25, 6 pasata gero, abendua zer moduz iritsi da gorputzara? Ondo. Eguraldi honekin egiz esan pixka gaizki, esan bida, porque hemen bakarrik eurisa, hotza, euski ja ez da ikusten, baina bueno, ondo. Bueno, benetan, ez dakizu ez zenolako sorta dakagun hemen egotea zeren. Gero, atzerrira joaten naizen bakoitzeko, -20 gradu, ez dakiz zenbat eta bar, eta gero, honea etortzerakoan ez etezu, euria, berdin du. Así que benetan izugarrizko sorta dakagu. Gure patroia Markel, eskerrik asko, 3 kamera eta bar, ez dakit urrengo programan, ez dakit etorriko dian honea elefanteak eta bar, baina bueno, erritmoa izugarria da. Eta gurekin benetan, gaur, izugarrizko ilusia dakat gaurko programantarako. Zen, azkenean beti hitz egiten dugu igeriketari buruz, aurreko programan, Leire, Maider egon zian, benetan oso kirolari gazteak eta bar, baina oaindikan gazteak ea, baina gurekin, Olatz, eskerrik asko etortzagatik. Zer moduz? Oso ondo, oso pozik hemen egotagatik, eta ilusioz baita ere, hori, zuk izan dezuna ez, ez dakitzen bat urteta gero, berriro gazteekin eta gustatzen zaigun egiten, así que pozik. Joder. Eta? Zulorzea? Ni, Mikel. Bizkaitarra. Mikel, tokaio. Bai. Bueno, ondo, pozik. Rekordman total. Rekordman de zaharren rekordmarra. Bueno, zaharrenak eta gazteenak eta bar, baina bueno, zorionak eta azkenengo bolada hontan entzun ditut izugarrizko errekorrak lortu dituzula, baina bueno, gero hitz egingo dugu edo hitz egiten jungo gea honi buruz. Bueno, Mikel, eskerrik asko gurekin egoteagatik, eta hau ez da bakarrikan Gipuzkoako gauza bat, baizik eta Bizkaia, Araba, Euskal Herri oso eta bar, gonbidatuta daude, zeren gauza asko dauzkagu ikasteke eta benetan zuen perspektiba ere oso interesgarria da. Bueno, galderekin hasiko gea. Alex, lehenengo galdera. Galdera nik. Jo que sé. Bueno, ni nago pozik gaur ze maiko gazteena naiz. Lehenengo aldea gazteena naizena. Eta ni galdera da, podcast askotan egon geha hitz egiten, jendea, 20 urtetik gora, igeriketan jende asko ez dagoela. Justo zu ezate kontrakoa. Osea, nola ikusten dezue hori. Justen gara Euskadiko txapelketa batea eta aurreko sigloko jendea ez dago iaia, gea, no sé, los dinosaurios hola ditzen digute, o ez dakit. Nola ikusten dezue hori, zuek? Ni betidanik izan nahi zaharrena piztinan, azkenean duela 20 urte nituen nik, eta jendea, gurekintako jendea ja usten hasten zan, eta gu erabaki genuen jarraitza, egia da bai, bizitzak ahalbidetu zigula jarraitzea, batzuetan lanak ez zituzten, edo karrerarekin justu zabiz ez zituzten, edo beste batzuen kasuan amatasunak ez zituzten, horrelako kasu horiek, eta gu zorionez oso erraz genukan entrenatzea, ez genuen beste entrenatzen, eta aukera hori hartu genuen, eta egia esan ez naiz fijatzen beste hona dinetan, azkenean ikusten dut geroz eta jende zaharragoa dagoela, Mujika kasu, daituela ja edade badaukala, eta hor da topera maila oso altuan, eta nik ez dakit normaltzat ikusten dut, fijatu naiz adibidez bihar trofeoan daudela 2009ko gazteak eta horrela, eta flipatzen duela horrekin, baina ez naiz zahar sentitzen naiz, baina gustatzen zait saltza horretan egotea, eta zure lekuan uzten zaituzte, biharko txapelketa batean, bakizu non zauden, ematen dizute kaina, baina pozik guretzat da aukera paregabea neurtzeko, eta interesgarria, ez dakit. Baina, nire, igual ez zu bezala, ze nigo urte asko uretatik kanpo,
Eta egia da bueltatu nahi zenetikan, ikuste detela, bueno, claro, nire, urtean, diferentzi kristona. Baino egia da, naiz dela sentitzen, bai, sentitzen naiz desberdin, zarragoa, baino alde berean da, ere beraiekin gustora ez, gaztetasun hori ikutsate dizute, eta motivazio bate bai, esateko, pues, hemenago, claro, pues, beste modu batean zaudela, eta fisikoki, pues, ez da berdina, sobre todo, rekuperatzeko, probatetik bestea, entrenamentuak, baino nik uste dela, eta nik uste ere inber dela pixkat indartu, esan ez dela bukatzen kirola 20 urtekin, ez 25 urtekin, azkenean gorputzak uste baizu eta gogoa daukazunean jarraitu daitekela. Igual ez entrenamentu berdinak, beste modu bate hartuta, baino nik uste hori lortu beharko litzakela pixka gehiago luzatzea jendeari eta ikustea posible dela. Badagola bizitza 30 urtetik gorako kirola maila nahiko altu batean egiteko. Bueno, eske Perez, printzipioz, nire ustez, gaur egungo erakundeak, federazioak eta bar, hor lan importante bat daukatela, zeren badirudi, olatzek esaten duen bezala, ezta? 25, 26 urtetik gora jazta ja goi mailako kirola bukatu da, ez da gutxiago ere, nire kasuan adibidez, beste kirol bat egiten dut, eta oentxe bertan dago nire prime momentuan, eta azkenean adina uste du zenbaki bat dala. Eta gure gizarteak zenbaki horretan garrantzi asko jarri du, baina uste dut justo kontrako egin behar dugula. Eta gure federazioetan eta bar, honen inguruan asko lan egin behar dugu. Zergatik ez luzatu kirolarien bizitza, zen azkenean hori da helburua. Ez dakit. Bueno, azkenean bai lehen esan dudan bezala, hori da bizitzak ematen dizkizun aukerak, segun ze kasutan zu imaginatu bizizarela, kasu Madrid batean eta zuk entrenatzea joteko behar duzu ordu bat edo ordu eta erdi, heltzen da adin maila bat, non daukasun zure lana eta horrela, ez daukazu aukera inbertitzeko hainbesteko denbora. Adibidez, nire kasuan getxo batean, ni bizikletaz noa, kanta bat irauten du nire bidaiak kiroldegira, orduan, ez badut entrenatzen ez da ezin dudalako, ez dudalako nahi edo beste gauzetan dagoelako, gertaliteke beste kasu batzutan, ez dakit, oinati batean, egiten duzu lana Donostin, bueltatu barzara, ez daukazu aukera, hor ere moztu egiten da, baina gaur egun ikusten da geroz eta jende zaharrago dagoela, jarri duelako helburu kirola egiten jarretzea, igual ez maila olatzek izan duen bezala mailak altuan, baina bueno, kapasa bazara hori beste puntu bada, bai, adinarekin jakin behar duzula zure maila zein dan, eta hori geistea, eta hori ikasten baduzu, izan zaitezke igrilaria eta izan dezakizun maila, hemendik eta, ez dakit, 50 urte arte, edo 60, azkenan zoaz geisten, eta errealista bihurtzen zara, o igual 20 urterekin ez zara errealista, eta horren batzutan gertatzen da, nahi duzu kota batera heldu, eta ez zara heltzen, eta hor frustrazioa bat hor usten duzu, eta ez dakit, hor jokatzen dugu, nik zuzu zaharra jokatzen dugula. Batizu esperientzia hori nire ikuste eta adinak, ez, ikasten zoa zela, eta zure buru igual hobeto ezagutze zure bai, eta nire kasuan esan behar ere, zuk esan ez duna ez, lana, familia, ez da erresa, ez da 20 urtekin bezala egola ez dauzkazura inbesteko konpromezuak edo, ez, baina nik uste, zer bene ezunean, aukera daudela. Eta ez da esaten igual maila berdinen entrenatzeko, baina koitzak demoratera ezake, antolatu, eta gauzakin daitezkela. Inciso bat, bueno, bai, parkatu, hazen ez hitz egiten, eta... Gure kasuan ere bai, eta Mujikan kasuan ere bai, oso tipo harina da, ere velozista gara, eta horrek ahalbidetzen du ere bai, karrera luzeago bat izaten, azkenean ez duzu... Lehen aurreko podcastan ikusi nuen, zuk komentatu zenuela, Maider eta Lirekin zundela, 400 libreko proba bat, ostras, 40 urterekin, 30 urterekin, bueno, Mujikak denetarik egiten du, baina, bueno, zaharra zarenean... Eta horiek ez dira, karrera motzak, eta uste dut, adina pixkat goraka joaten denean, hobetzen dugu, leno, olatzek esan duen bezala, erresistentzian edo ezagutzen dugulako gure gorputza eta bar, ez dakite, segurenik velozistak izatea, metro gutxiago eta bar, baina... Ni bi puntutik itzein aldot, entrenadoren moduan, olatzi entrenatzen jat, bueno, eta jo muru egoten gaz olatzekin, eta olaz da entrenamiento velocista pura, en plan, etortzea, pinpan, orduete eta etxea. Baina ne kasuan, igeriari moduan, Isakekin, orduete, ez. Guk alez da bixo batean entrenatzen du, eta
ni jateot txoriza asko. Sí, baina gero kompetian, 50 bizkar, 100 bizkar, eta, karo. Egixeak, azkenengo urtietan, nere prime, ez da, azkenengo ginen, ne marka honen nabilitzen, así que, pues, me irá bien, baina ni kolatzen entrenamentuak ez dut itxe. Ni normalian 6.000 eta... Nik notatzeetena da, orain lanakin, eta ni naiz entrenatzaia, zaruziko entrenatzaia txaletan. Eta gero goizetan joten izena nigeri egitea, gero ez da gehiago kostatzen zait. Ez dela kompetitu nahi, porque jugunaz kompetizio batea, eta egingo ditut lauren batean 20 segundu gehiago, eta sinceramente ez nago puntu hortan. Nago beste gauza batzutan lehi hau, eta baina nola guztuan joan entrenatzea, juten ez bakarrik entrenatzea. Juten naiz azteko 4-5 egun, eta nitzak nahiko. Izan gu goizian, metro asko jaten du, baina egiz esan daukun grupua, Jopi egon zan hemen, Alex ni, eta egiz esan dauku kriston rollo ona, eta bai itxen du entrenamentuak nahiko sufrido, baina guztua joaten gaz, porque azkenien juntatzen gaz 3 viejillos, bueno, Jopiz más serio, baina, eta azkenien, pues, ondo doi, en plan, nos va bien, joaten gaz, goizian jiji jaja, gero ni lanea noia, Alex bedai lanea doia, Jopiz be gauzeta, baina... Jopiz lanea ez. Jopiz lanea ez, bueno, behan lanera, baina azkenian da un poco hacer tu Tetris, ni goizian daukat ordu hau, gero atzaldian meto aquí algo, eta da empalmar hor, lana, bizitza familiarra, eta hori eta disfruta, azkenian si no disfrutas por obligación ya edade hontan, iten dezuna, baino beste kontzeptu batekin da, como, vas a sufrir, pero porque quieres estás disfrutando, bai taldea, eta bai iten aizean, orduan, nik uste, que eso es muy clave de disfrutar de lo que haces. Izugarria dana da, hemen gauden programa guztietan, disfrutatze adjetibo hori edo disfrutatzearena oso importante dela edade guztietan. Olatz, nik galdera bat dauka zuretzat, zure buelta edo bueltatu zinanean galdetu nahi nizun hau, eta da, zergatik bueltatu zinan, hau da, zer izan zen, arratsalde batean edo goiz batean edo jikitzerakoan eta esan zenun, ostras, igeriketan, benetan, jakin nahi dut. Esango izu ze izan zen, ni utzi nun igeriketa duela, 14 urte, eta egitan esate dizut, naizela piztina batea jun, igual, unbeakin jolastea, pero de nadar, 0. Eta egia esan, que no echaba de menos. Eta duela, 4 urte da, hasi nintzen iten korrika pixkat, karreras de obstáculos, eta horrekin pixkat engantzatu egon nintzen, eta lesionatu nintzen, eta rehabilitazio moduan, esan ziaten, no puedes hacer deporte. Y yo, no entendía, ¿cómo no? Deporte 0, nada. Y yo decía, a ver, yo soy nadadora, puedo, aunque sea con el pull boy, sin mover piernas, eta, bueno, prueba. Eta hasi nintzen horrela, piztina juten, pues a mi bola de lasai, y dije, oye, pues esto me otra vez, la sensación de esa de sentirme bien en el agua. Eta esan un juego, pues poco a poco, eta viaje batean, entonces en Kaizetik, y dije, ostras, oye, pues me vuelvo a sentir bien, ¿por qué no nadar un 50? Pero sin ninguna ambición, dije, voy a hablar con Jon Murua. Y fue así, dije, ¿quedamos para echar un café? Eta gatu nintzen, y dije, Jon, que quiero entrenar, pero para un 50 nada más. Eta nintzen, pues venga, vente a Noeta con nosotros. Y dije, vale. Eta así nintzen, eta egia esan, que ha sido lo mejor que he podido hacer, Mikel, o sea, que te recomiendo que lo hagas. Oso gustora, egia esan, grupo bat super jatorra, hasen esaten, ez dakitena oso gaztetxoak, baino eski hartu diate super ondo, nire... Zure beldurrak ere bazenituen? Beldurrak bai, porque ni gaina, naiz oso competitiva, y yo creo, yo dejé, pues bastante alto, a nivel objetivos. Yo decía, a ver, por supuesto no puedo competir a ese nivel, pero bueno, era como disfrutar de cada momento, eta noaino iritsi naiteken, pues ez dakit. Eta beldurrak bai, de decir, a ver, no me puedo comparar con esa época, ahora es otra época. Soy otra Olatz, con otra edad y otra situación. Y la verdad que estoy disfrutando. Pero también te digo que también te exiges, porque si te ves un poco bien, te exiges. Entonces ahí es como un poco la cabeza, tienes que parar pixka, baino ez oso gustora. Así que te espero para un pique ese que... No, yo volveré, pues no sé cómo. Mira, bueno, are gehiago esango dizuet, atzo, gantzontzio berriak erosin ditun, olentzerok ekarri zizkidan, eta armairuan gantzontziak jartzen eta bar, ikusi nituen nire bainu jantziak. Hostias, bat jarri nuen. Madre mia! Bai, akartonatuta zegon, eta bueno, goma eta bar, baina, ostras, gogorra, baina bueltatuko naiz. Esan. Ni daukat anekdota bat, lehenengo,
urtea, hasi ginen temporadia iraia zierako aztian, eta Jon Mure etortzen, eta daukat notizio bat, eta ni ze, olaz bueltate egidea, eta ni, ostra! Eta agertzen da olaz lehenengo egunean, egidea, jo! Eta ez da lehenengo egunean, lehenengo aztian, eta zaon, pues una salida, eta igotzen da olaz poietera, eta geratzen da geldi, hau zelan itxen zan. Eta ezakixen salto itxen, dani, como que ez dakila salto itxen? Ez, no sé aderez, eta gehatu nintzen super en shock, en plan de korputza zelan aztu itxen daren gauza, baina bueno, bai, eta baina bueno, pixkanak aurtsengo ya, eta ya Espainiako minimia ya indu, ya plak, eta ya de aquí para arriba goiaz. Hau da bigarren urtea ja, ez? Bigarren temporada, bai. Hemen el kritiko de sofá esan behar dut olatzen salida, berez ez dala inoiz izan, oza, aztu zitzaien gauza bat, que no pasa nada, oza, igual ondo etorri altzaio, irakatsi behar diozu beste salida mota bat, lortzen duzuen, jode, hay un margen hor, olatze dauka, vamos, oza. Urteak pasa dira, gauzak pasa dira, baina oendikan, margen de mejora hori existitzen da. Horregatik esatet, que azkenean adina, que es adina, que luego encima tienes la misma ambición de querer mejorar, o sea, que no cambia, así que adina da eskusa bat. A ber, nik gauza bat esan behar du, gure eskola da salida bianka batera, por supuesto, zure eskola ere bai, suposatzen dut, eta hanka kroll. Osa, guke nola da underwater, nik ikusten du mugika urazpian, ez dut, a ber, zer egiten da biltipa, zertarako da hori, gugara de rebote. Innecesario. Hori da, gugara de rebote, guk ikasi genuen nire garaian referentea zian Edu Lorente adibidez, bera geratu zen Europako txapelduna, eta rebotatzen zuen urarekin, eta birajean gora ateratzen zen, gugara beste eskola bat gara. Osa, gaure birziklatzen, monilla birziklatu naiz, porque ez dut inoiz utzi, baina bera dauka margena, zuzaude ikasten, fijo, eta esan beharra dago, daukan taldea entrenatzeko eta entrenatzaileak ni egon naiz entreno bat ikusten, eta da top, oza, Euskal Herrian dagoen aukerarik oberena igerian ibiltzeko, hemen, geratu adia hemen, aktan, oza, benetan. Bueno, hitz egin dugu, bueltatzeari buruz, eta beste galdera bat, zalantzak. Noizbait, Mikel, izan dituzu zalantzak, lanagatik, dauden bizitzan gertatzen diren gauza guztiengatik, izan dituzu zure zalantzak, zure galderak zergatik egiten nahi zaude, onaino iritsi naiz, ja ez dut gehiago nahi edo jazta, eta zalantzaz aparte, zenolako elkarrizketa izan dezu zure barruan, zalantza horiek nolabait ere izkin baten usteko edo izkutatzeko. Ni egia esan oso latzek izan du oso kompetitiboa dela, nire justo kontrakoa, naiz eta ez imagen hori igual ez dute ematen, oso konformista naiz. Orduan nik igirikita utzi ez dudanez eta beti nire entrenamendu motak izan direnez, bate batzutan ez dut entrenatzen, beste batzutan bai, oza beti izan naiz oso low profileko entrenamenduak egiten dituen. Olatuak asko hartu izan ditut, orduan epoka batzutan olatu gehiago hartzen dituen, oza nik tamañeroa naiz, orduan hartzen dituen olatu handiak, orduan prestatzen nintzen hori egiteko eta ez igeri egiteko. Gero jaten nintzen konpetietara, ez zaiti inoiz inporta, aurpegia emon eta gaizki egin, ez daukat arazorik, eta orduan ez dut keskarik, benetan ez dut keskarik inoiz izan. Beti iruditu zait, ohorea dela, lehen esan bezala, aukera izatea entrenatzeko, eta aukera hori hartzea, eta Jonek kontatu duen bezala lagun batzurekin entrenatu ahal izatea eta hori, eta horrekin konformatu naiz bizitza osoan, orduan keskak berez, eske benetan horrela pentsatuta ez ditu izan, bi sorbaldaketara zeizkit nire bizitzan, olatuak hartzen, orduan horrek arazo asko eman dizkit nire karrera honetan, orduan inoiz ez dut izan nolako seriotasun handirik, orduan jakinda, errealista izan da, ez nintzela helduko ez dakit nora, orduan ez dituen kezkak, beti izan ongi etorria zen beti. Naiz eta krol batean egin 24, betu horreko asteburan botan nintzen egin 24, eta no, superposik. Eta egin 22, betu, bueno, orain autokatzen da, eta ez dakit, oso segurua naiz, ni bakit ze mailatan nangoen, zer egin dezakedan, eta ez dik eskatzen
hortik ibiltzea, eta igual horregatik ez dut inoiz utzi eta ez dut arazorik izan, ezakit. Egia esan, kezkak ez ditut izan. Nik kezka ez, baina nire da, guain bueltatu naizela, eta bai konturatzen ez batzutan buruak ere pasadak irizkizura, porque nahi dezu ikusten zea, pues ez, entrenatzen modu batea, gero kompetitzazoaz, eta igual, ni, pues, ez da, ez nezela konformatzen, porque ni badakin ere realitatea zein dan, eta ez nago hemen denbora batzukiteko, baino, egia da ikusten zeala, pues, usten zen uno baino hobeto, eta esatzen du, jo, pues, gero, entrenamentua ikusita, pues, kompetitzen, jazture burua exigitzen zea, eta ez da inorri demostratu, da nere buruakin, ez? Eta batzan bai da, como, esa cosa de decir, joe, pues, no seas tan exigente, disfrutatu, te batzutan buruak ez diztu uzten. Eta nahi pasatzen nahi pixkat hori, digo, a ver, Rolat, que estás aquí para disfrutar, no te exijas, lo que salga saldrá. Y bueno, eta ez da kezka, eta gero, pues, ama bezala, pues, bai batzutan, igual, pues, me voy a un campeonato, y pues, si me toca el niño, pues digo, jo, pues igual te sientes un poco mal en eso, en decir, vale, tengo 41 años, tengo un hijo, y ¿qué hago aquí? O sea, ¿es necesario estar aquí? Bueno, egia da, gustora nagola, digo, pues sí, pues no soy una madre convencional, pero no pasa nada, estoy haciendo algo que me gusta, eta bai, orduan, ez da kezka da, pues a veces zure buruai pues plantatzen zea de estoy en el sitio, o sea, onditen nahi naiz, ez? Baina, ez, bestela disfrutatzen nago, osea que... Eta hemen ateratzen da beste gai oso importante bat kirolan, askotan hitz egiten ez dugunari buruz, eta da aitatasuna eta amatasuna. Nola ikusten duzu aitatasuna, amatasuna eta kirola zure ikuspuntutik, zenolako gauza komentatu ditzazkezu honen inguruan? Nik ezin nire kasuan itzen ezakez, baina egia da, ez daudela, errestasunak ez daude, claro. Azkenean ni, pues, moldatu behar naiz entrenatzeko, ordutegiekin, pues, batzutan ezin dut etorri, beste batzutan bai, orduan, konstiente naiz, etortzen naizenean, eta aukera dakatenean, que tengo que darlo todo eta aprobetxatu behar dut. Eta ezin badet, pues, entrenatu edo kompetizio batea jun, pues, es lo que toca. Baina aldi berean ere, polita iruditzen zait, pues, ez, nire semeari ikusteko, pues, berama, pues que todavía sigo siendo, pues puedo hacer deporte, dakazkatela nere objektibo pertsonalak, eta ez dara bakarrikan amaren papera, porque batzutan ematen du mundu hontan, que es como ama izaten zea, eta uzten dezu beste guztia zure seme alabengatik. Digo, a ver, yo soy amacho de Nico, baino soy Olatz, antes que nada. Eta gustatzait digeritea, gustatzait kompetitzea, orduan bilatzea oreka hori ez da erresa. Eta lana, tal, orduan egia da, soziadak, pues ez dula gehiagi laguntzen, eta ez dula erakusten mundu hori ez dara. Osa da, como, kirola para X sektor edo bestela, eta ja, amazeanean, como que ez dala zure papera bezala, orduan. Bueno, pues ez zait ondo iritzen, creo que nos tenemos que sacar más las amas, os aitas, y decir, pues, aukera dagoela, ondikan, osa, aldara kompetitu eta aldara goza askoin. Nik kasu horretan, master munduan daramat 30 urte bete nituenetik, eta beti esaten dut master mailan, bi kategoria egon barko liratekela, gurasoak ez garenok, eta guraso, egia da, azkenean besteok daukagu, ni daukat aukera, osea, nik, adibidez, umeak hasten diren tarte horretan, 0-tik 4 edo horrela, gauak ez dakizer, bitartean zure kompetidore hau da, ni, nago, lo egiten 8 ordu ez dakizer, eta hori da, ostras, hori nabaritzen da, eta gero zuk egin behar duzun esfortzua, nik ez dut egin behar, eta hor, ostras, ez dago gaurko gizartea, ez dago prest hori hartzeko edo horrela, eta gero, kategorietan, hori zuk esan duzu, hor tokatzen zaizu, ez du importa zer daukasun atzean edo etxean edo ezakizan, eta aitatasun, amatasun baldintza horiek, nire ustez, dira koeficientes multiplicadores a favor de ellos, egin barko litzateke nola daiteko taula bat, porque besteok ez daukagu, eta nabaritzen da, nik ikusten nire taldean, dira, naia nik daukatan nahi bikia, eta beste planeta bat da, bi seme ditu, eta izaten bai ba, oza, nik laguntzen dio zaintzen, da ordu erdi, oza, ez da 24 hori da, eske hori da, ez berdin. Gaur egungo gazteentzat, etorkizunera begira erronka pilo bat izango dituzte. Lehenengo erronka ikasketak dira, segurenik askok izan dituzte arazoiek, unibertsitaterako sartzerako garaian, batzuk bertan bera usten dute kirola, unibertsitatean izugarrizko esfortzu egin behar dalako, gero hortik aurrera dago lana. Eta nola ez, aitatasuna, amatasuna hor kategoria piloa daude. Baina, Olatz, zure iritziz, federazio bat izen lako gomendioa edo zure ustez, zer egin dezakegu
Gipuzkoako Igeriketa Federazio batean, edo Euskal Herriko Federazio batean, edo Bizkaikoan edo tabar, gauza hauek nolabait ere sustatzeko. Ez dakit, noizbait pentsatu dezun, hau, nik adibidez horretan pentsatzen hasi naiz batzutan, gestioren aldetik eta bar, zenolako gauzak izan ditzazkegu, igelilariaren mundu integral hontan gauzak lantzen joateko. Ez bakarrikan 17tik 22 urteko epe horretan dauden igeldientzat, baizik eta guztientzat. A ber, nik alde hortatik, ez dakit lagundu ez dakit nola baitez, baina adibidez nahi pasa izan zai, batzudan larun bat goizetan, pues nik horekin banago, etorri naiz entrenamentura umearekin anuetara, pues ja, dagoko eskortuta, eta, bueno, pues bera juten da piztina txikira, lenguan egintzun gurekin seko, ez dakit, igual lagundu, a ber, igual ume txikiagoa dianean sobre todo, ez dakit, zuk entrenatu alizateko, baliabide batzuk, umea nunbaiten utzi, da askotan, edo ez daukazu bikotea, edo aitona monekin utzi behar dezu, edo ez zain errexea nahi, ez jarraitu zure entrenamentu programakin. Eta gero bestela, pues ere ez dakit, nik uste psikologia aldetik ere nik uste zerbait gehiago inberko litzatekela. Da puntu bat, kirolean beti esaten da, importantea dena, baino ez zaiona garrantzia ematen. Eta ja esatizut, oen ere, nire adinakin ere. Osa ez da bakarrikan, sobre todo ez, zuk esan dezuna, ikastea juten dianean unibertsitatera dala puntu bat edo adin bat laguntza behar dutena askok, buruak askotan ez duzurako laguntzen edo konpetitzeko hobeto edo organizatzeko, ikasketa, kirola, baina gure adinakin ere, esatezu, azkenean ere, nik uste dela adin guztietako laguntza posible bat, eta nik uste psikologia, bazakit, pixka eta ambito hori, garrantzi bat eman. Azkenean entrenatzaileak egin behar dugu lan hori igual, ez? Hori da, azkenean entrenatzaileak egin, juten zaitzaitea, behitu nago horra, eta azkenean egiten du entrenatzaileak lan hori, eta igual ez aio tokatzen. Segun zen entrenatzaile motzen zean, igual no te corresponde. Orduan. Konvalidazioa, master en psicología, askori bai, desde luego, porque nik ikuste zede, azkenean, vamos ahí como si, pues me pasa esto, y me cuentas tu vida, y dices, a ver, que soy tu entrenador, que yo estoy aquí para ponerte. Baina nik uste talde horretatik bai posible dela zerbe gehioitea. Baina hori, nire izanen une entrenatzailea realista izan behar dela, ez? En plan, ikusten du, Egual Olatz o Mikel dijoala entrenatzea, eta ez da jungo igual 6 egunak, azteko 6 egunak, ez duela doblauko ezin dula hori egin. Así que nik uste hori, entrenatzaileak izan behar gala realistak, bakoitzak bere montxila kala etxean, eta zuena supongo handiagoa izango gala, beste bera baino. Eta, Mikel, Bizkaitik etorrik da ere beste galdera bat zuretzat, eta da, nola sustatuko zenuke, alde batetik, nola ikusten duzu Gipuzkoako, ez dut esango igeriketa, baizik eta Gipuzkoako igerileku mundua, eta bigarren galdera, zuk zer gomendatuko zenuke, kirolarien bizitza lusatzen sustatzen hasteko? Bueno, azteko alderaketa Bizkaia Gipuzkoa, nik esango nuke ze gomendio emango nioke Bizkaiko Federazioa da, joan zaitezte, bildu zaitezte Gipuzkoako Federazioarekin eta kopiatu egiten dauden. Eta gero ja hasiko gara beste zehoz ere egiten. Azkenean askotan gauza asko asmatuta gaude eta ez duzu zertan ezer berririk egin behar. Hemen aspalditik ikusten da funtzionatzen, igeriketa asko hobeto doala eta funtzionatzen duela, eta hor daude pertsona batzu programa bat egiten, eta jendea nire ustez kanpotik ikusita, ez daki gero barrutik zuen gauzak izango dituzue, baina kanpotik ikusita ikusten da zaintzen dela gehiago, asko igeriketa, eta ez dela puntual, Bizkaian egiten da, joango dara, asteburu batean, txapelketa batera, eta Gipuzkoan ikusten duzu dagoela, jarraipen moduko bat, jarraipen horrekin heltzen zara puntu batera, puntu horretan ematen zaitu ez dakin nora, badago entrenatzeko leku bat non joan daitezkeen, kanpotik ikusita ez dut ikusten presioa egiten dela joan Barcelona entrenatzera talde toparekin, baina bai ematen dela aukera eta erraztasun kanpotik, erraztasunak dirudi ematen direla jende horri joateko, egia da bai, gero jendea etortzen dena, bere kabuz etorri behar dela, eta hor nola baiteko laguntza eman barko litzatekeela, baina bai ikusten dut Gipuzkoa dagoela beste puntu batean, bai Bizkaia eta Arabakin alderatuta. Gero zer daukagula Euskal Federazio bat ez dagoena. Orduan motorea Euskal Herri mailan, Euskadi mailan da Gipuzkoako Federazioa, bostut Gipuzkoako Federazioak izango gale Euskal Federazio potente bat,
horre sortuko litzateke elkarlan bat, horrek emango lukeela aukera esparru guztietan gora egiteko, baina gaur egun dagoena, denok dakigu zer dagoen, hau da, ni nago orain Euskal Selekzioa egiten Euskal hori sari internazionalako, eta hori ez da, era batean esan da, eta esan beharra dago, ez da serioa, ez dago jarraipen bat, eta gero etorriko da, ez dakit CSD seguro dengo dela, eta ez dakit zer, eta montatu barko da, eta hori ez da egin barko litzatekena da, errotik hasi, igual kontratatu barko litzateke pertsona bat, full time horre konexioa izan, bai Gipuzkoarekin, bai Bizkaiarekin lan egiteko, eta horrela hasi sortzen, Euskadi, el Producto Interior Bruto del País Vasco es potente. Horre beharko litzateke mugitzea kirol honi, nik uste dut indarra sartzea. Lehen aurreko podcastean ikusi nuen Bidasoako Leire Gonzala, eta Mujika bera egon zirela kopan, eta olatz, horre Bidasoak lortzen duena, goraipatzekoa da, eta jendea ni betianik ikusi izan dut jendea esaten, eske horiek egiten dute, lortu dute ohorezko mailara igotzea, ohorezko mailan egotea, eta hori da bere lanketagatik, ez da beste, oso erreza da, lehen esan dut, la kritika de sofá. Oso erreza da esatea, eske hau, joan zaitez, eta sortu, eta egin, eta egon, asko dago ikasteko, eta Bizkaiko Federazioa beharko luke, Gipuzkoako Federazioetik ikasi, eta kopiatu. Ez da ensaia, eta hortik azkundea lortu, eta hori bai, eukiko bagen Euskal Federazio potente bat lagunduko luke, baina ez dago. Azkenian, esate duzuna, guk Gipuzkoako Federazio moduan limitazio batzu dugu, presupuesto modutik intentatzen duetaratzea todo lo que se puede eta un poquito más bebai, baina falta itxen daen azkenean da una estruktura de Euskal Selekzioa que invierta eta gu daukagun hemen nanoetan itxen duen entrenamentuak eta hori, baina azkenean un salto más. Porque azkenean hemen, gu dauku gure bikaliak y pues sacamos como podemos. Eta azkenean nos hace falta también pues un espacio, más estructuras, Pistinia lehen hau zabaltzia, que no podemos, un gimnasio que daukagula, a ver, gure gimnasio y le sacamos todo el jugo que tiene, baina azkenean hace falta algo más. Eta azkenean lo que obliga da o jendia lagatzia, o pues o Madrid a joatia, o Barcelona a joatia, o buscar ese punto más que dentro de Gipuzkoa barruan. Ese punto más, digamos, momento honetan igual puede ser ona etortzia eta estar en el Bidasoa porque está en el División de Honor, baina luego hace falta algo más. Eta ese algo más, Gipuzkoa momentu honetan, pues no, ni Gipuzkoa ni Euskadin se puede ofrecer. Eta pena bada porque igeilari oso onak da Baina no hay ese aliciente y bueno, pues pues tendría que haber algo, baina ese algo pues no llega. Dena den zuekin erabat ados nago, bez printzipioz nire iritzia ez du segurenik ezertarako balioko, baina azkeneko bola honetan nahiko nekatuta nago, baina, edo gazteleraz, pero hitzarekin. Azkenean, bai, zailtasunak ditugu, olatzek, bere zailtasunak ditu, amatasuna lana eta bar, Mikel bere lana, entrenatzailea, nekatuta ez dakizen bat, denok ditugu arazoak, federazioek ere behaien arazoak dituzte eta bar, arazoz beteta gaude, gure limitazioak baditugu, baina azkenean uste dute gure ikuspuntua pixkat aldatu behar dugula, hau da, daukagun gutxi honekin zer egin dezakegun. Behaien kasuan adibidez, behaiek daukaten demagun adinarekin, behaiek daukaten esperientzarekin, zer egin daiteke? Onartu daukagun realitatea eta hortik aurrera lan egiten hasi. Hala ere, ni puntu horretan, erabat ados nago 185, baina nik uste dut ez dela, nik ikusi nuen entrenamendua, etorri nintzen ikustera hauen entrenamendu bat, dara nire ustez Euskal Herrian dagoen el top, eta ze justu iruditzen maila hortako jendea baldintza horietan eukitzea, nire ustez federazio batek hartu behar du ardura eta ezin da izan, ezakit nola esan, hor zegoen kasu, fijatu nintzen, por zegoen iginiz bat, zorbaldarekin ez dakiz zertza, euki behar duzu hor norbait, para que le coja y le solucione el problema, porque ematen duten maila, da kriston maila, eta gaur egun joaten dira Espainiako absoluto txapelketa batera, elite,
eta begiratzen dite horpegira jendeari. Osea, eta joaten zara Mediterranira, hor daukagu igerilari bat gurekin egon dana entrenatzen orain urte arte, eta orain doa master bat egitea Bartzelona. Egon da Mediterranin, eta suposatzen da Mediterraniko baldintzak ez direla kaka bat, eta ekarri barzai Mediterranikoak hauen entrenamendu, edo Gipuzkoa daukagun entrenamendu zentrora. Zuke irakurtzen duzu, da, teknifikazio hau, oza, da, nola da, el CTGD, bueno, el Centro de Tecnificación Gipuzkoa, jaten zara Valladolidera, txapelketa master batera, eta dago, talde master bat, kriston baldintza asko sobeagoarekin, hau ituzen baldintzarekin. Bai, ezin gara geratu, en el pero esan duzun bozala, hauek ez dira geratu. Bestela ez dirateke marka horietan ibiliko, baina, ostra, responsabilitatea federaziotik, Gipuzkoa federazioa gotopera, porque ikusten da dena egiten duela. Euskal Federazioa, ez daki gobernu batek edo horrela, esan barko luke, a ber, inbertitu. Más allá de federaziotik, porque es igual, Kirol bezala, nik uste digeriketa beti izan dara minoritario, eta oroan ere ikusten da zuk esan entzuna, juten zara Espainiako txapelketa batea, eta kalidadea dago hemen, oza, daude kriston igerilariak, eta jo, lenguan kopan, txorrada bat, baino zeuden entre proba e proba, fisioakin, jo, pues, guk ez denun ezer, leheno bagenun, pues, son cositas, detalles, que azkenean kirolariak zaintzeko behar dituzun medioak diala, eta azkenean zer da dena, dirua, eta ez diozura ematen behar duen garrantzia, pues, ematen zaio beste kirol batzuei, edo beste ambito batean, orduan, bueno, pues, pixkat hortikan ere hori da ere podcast honen helburua, igerilari edo kirolarien errealitatea jakitea, eta zuek esan dezuen bezala, oaintxe bertan kopan egin duten lan zoragarri hau ikusi eta gero. Zuek bezalako kirolariek ikusi eta gero, Leire, Jopiz ikusi eta gero, eta bar, nahi eta nahi ez, errealitatea hau jakin behar dugu, eta lanean hasi berria aldugun guztiarekin, erakunde guztietan, Gipuzkoako Igeriketa Federazioan, Bizkaikoan, Arabakoan, leku guztietan, zen azkenean daukagun materia prima hau pena merezi du. Eta horrexegatik oso importante da zuen errealitatea jakitea. Bai, utzi duzu horrela, geratu gara, bai, arrazio kasu. Uste hori, zaindu behar dala azkenean daukaguna, ez ga konturatzen da hemen dagona, baina eske, bestara jonek esan duen bezala, jo, eske juniten dira, mendikan, ikusten baute ez badela baldintza honak, esan gute, jo, pues ni jungo naiz Bartzelonako beste ekipo batea. Eta edo azkenean jendea kanpora juten dela. Eta aurreko podcastien ukeduna, por ejemplo, Leire eta Ainoa, unibertsitatea eta entrenamenduak jarraitzeko estatu batuetara joan ziren. Eta Leire eta Espainiako igeilari mordo bat, danak top estatu batuetara joan die. Eske, hemen momentu hontan igeriketa eta unibertsitatea guk ekipuan, bauku jendia unibertsitatea, baina oso zaila da. Azkenean klasiak, praktikak, lanak, dana juntatzea, eta azkenean pizinan badauku horarixo bat, eta eso no se puede tocar. Eta dana moldatzea pa kuadrar oso zaila da. Eta hortarako, pues, haría falta beti izate duguna, más cosas, más instalaciones, baina Gipuzkoako Federazio moduan, pues, hola, esango zu, nino ya bostetan, pues te mandamos el entreno, eta ditzen du, nino ya seiretan, eta seiretan ni gimnasioen nago, eta bitxartian piztinan no sé qué, y pues intentamos sacar, pues, como se puede, baina egia que para lo poco que tenemos, intentamos exprimir todo lo que se puede y más, eta ikusten da, pues, egun bertan, Gipuzkoan mailan igerilaritxak dauku, Asier Iginiz, Maider, Leire, Ainoa, Matxin, Naia, Garrido Madriden dagola, Amaia Zendoia, dauku. No, baina dauku igerilari sortat, joe, que Espainiako txapelketa behazte, eta danak 10 finalistas Espainiako txapelketan, finalistas A o finalista B, eta ikusi dozu behan albuan da estenak, eta da esten elkar, bestia, kriston instalazioak, fisua, eta gu guaten Espainiako txapelketa, eta Tolosako, y vamos a pelo. 6 egun txapelketan, y 6 egun, a ver si te recuperas, y con suerte, a ver azken egunerako biziritza zen, y, oye, azkenian son detalles, baina, pues, con lo que tenemos y vivimos, eta jendia funtziona, baina... Nik horre kasua jarriko, ni egon nintzen Euskal Federazio zentroa zeukan, egon nintzen azken urtean, itxi zen urtean, 98, 99. Ez neukan fleki hori ja, baina, bueno, urte asko pasatu da, eta
hor berdina gertatzen zen, gine Euskal Federazioko zentroa, duela 26 urte, 20, osta, zuza 98koa, ez, babitu, zu jaio nizinean, inegoen zentroa. Bazan, entrenatu ikastola aurretik, joan, sortzitatik bostak arte, atera, eta entrenatu berriro, eta zegoen, eta zure klasekideak, zeuden nik nengoen laugarren DBH-en, ginen experimento DBH izan ginen gu, lehenengo, klasekideak egiten zuten beste bizitza bat, eta zuk entrenatzen zenituen 30 ordu astean, eta zure klasekideak, osea, ez zenukan inolako berezitasunik besteekiko, osea, gimnasia egin behar zenuen, ez dakit, klaseak ezin izkizuten moldatzen, joaten ziren Espainiako txapelketa batera, hori da, berrezkoetu behar zenuen, edo etxeko lanak gehiago eta zekizer, oza, ja 80 pikuan, gaizki, en la mierda esateko, eta gaur egun, pues, gaude, pues, con los survivals de Gipuzkoa, eta, baina hori da lehen olatzek izan duena, hau da, eza federazioak alduena egiten du, eta horri bar da goitik, izan behar dugu hori gertatzen da politikan, ni politika munduan nago orain sartuta, baina tokatzen bazaigu Donostin, alkatea edo alkate gaia izatea igerilaria, igual erabakiko du sartzea kriston dirutza, eske hori da hori da gertatzen dena, eta hori da arazoa. Osea, arazoa ezin da izan, ez, heldu da gora nire lagun bat egiten duena ez dakizeria, baina hori joaten denean behar dugu arazoa da estrukturala. Sistema bat behar dugu oinarri sendo batzuekin hori gertatzeko, bestela beti bezala. Osea, nik esaten dut bezala, con los Warriors de Gipuzkoa haciendo makarradas, esaten dugu, ja, baina hori ze gertatuko da, utziko dute igeriketa batzuk izakin, eta ez bat hori inor, porque batzutan da generazional, nos van a cortar todo, ere bai hori da beste gauza, pazientzia, oso resultadista izaten dira dirua soltatzen dutenean, osta itxaron, gaude, pasatu daiteke, la generación del 2005 direla haue gutxi gora bera, eta igual hasta el 2011 ez dator inor. Eta zaude 5 urte, hor zai, eta etorriko da el que suelta la pele, eta esango, ez izuet dirua emango, ostras, osea, esperientziak ematen digu ez, jode, jarraitu, hori da, jarraitu ematen, porque gero agertu daiteke jendea. Igual desbideratu gara pizka bat gure gaiari buruz, baina uste dut esan beharra dagoela. Eta esan beharko dugu, behin baino gehiagotan, eta horregatik, gonbidatuta zaudete berriro, badakizuen non dagoen atean, non dagoen etxe hau, baina honekin bukatu baino lehen, ja gaurko programa ja bukatzen luzatu da, baina luzatu beharroko azalako. Gure Spotifyeko listan okerrez banago reggaeton eta tekno jarriko digute, así que pixkat kordura, pixka bat jartzen, gomendatuko zenukete beste, ez dakit, 3 abesti edo gure federazioko listan jartzeko, eta dena den baten bate, eta ez bazaizue okurritzen lasei egon gero, WhatsAppez bidaliko diguzue zuen 3 gomendioak. Baten bat? Nik orain Fermin bultatu dela eta diela kontzertuak ematen Fermin Muguruza. Ferminen edozein izan daiteke, ez dakit, ez dakit nola esan tituloa hori mitiko, emakumeak izakia da, zizumakina baino hobeagoa da, hori adibidez, kantu hori rollo edukazional, jendearen txatere bai, ondo legoke, eta gero, eske nire musika da, pizkat kortatu, zaharra nahi, Claro. Eta gero ja pizkat de moderneo, gustatzen zait, eta arraro izan daiteke Carolina Durante. Horre atera ditu kanta berri batzuk, eta nik gustoko ditu, ez dakiz aski joderse la vida izan daiteke bat, edo bai. Ez dator ondo, baina bueno. Eta zu olatz? Ni, kurritez da, eta ber, ni hola kompetizioetan, pues azken aldi honetan, no sé si Copacabana, zagutzen zuta bestia, que es así un poco, bueno, de Pedro. De Pedro, bai, bueno, sin más, hola, algo diferente. Bai. Eta gero, bueno, nire semeagatik, soy fan de Bulego, que goaz kontzertu batea ere asteburu hontan, y bueno, pues hemengoa da, eta euskalduna. Así que, justo, euskal musika, hori da, euskal kanta. Anaran berri gero zala, bere mutila da, eta, bai, sin más. Bueno, dikote, Mikel Bildosola, mila esker gurekin egoteagatik, sorte hon egu berrietako sari internazionalean, eta Olatz Altuna, mila esker, benetan.
Zuei, mila esker, placer bat. Placer bat izan da. Uretan itxengo izut, Mikel, así que... Lasai egon, itxoin eta entrenatzen jun, zeren nabil a tope. Bueno, Markel, eskerrik asko, Jon, Alex, mila esker gurekin egotagatik, eta beste programa bat arte. Alex, eskerrik asko, ondo izan agur.